Kaixo, egunon, Monika Arratibel naiz. Tani Xabi Etxaniz. Laino txiki egizu negar poliki liburuaren sortzailea gara. Erein argitaletxeari esker, eskuartean dugu liburua, laino txiki baten historioa da, negar egiten ikasi etzuena, eta bertan, ba, lagunen beharraz, elkarren zaintzaz, eta, tira, sentimentu da bizipen txarretatik, ateratzeko dugun onena tratatzen da. Itxialdi garaian egindakoa da, 2008ko apirilean, naiz eta abenduan, 2008ko abenduan argitaratu zen, gure bizipenetatik sortua, hau da itxialdi gara hiertan lagunen beharra sentitzen bai genuen, eta tira, laino txikik eta bere lagunen lagunduta, negar egiten ikasi ote zuen laino txikik, jakin nahi baduzu, mentxe, gozatu!